Bai, oin bai. En kaixo, eta eskerrik asko etortzeagatikan, bagera kantolatutako Zineforum saiontara. En gaur gonbidatu bezala Einaut Mitxelena daukagu, Aizu aldizkariko kazetaria, eta ikusiko degun pelikula, bueno, pues, berari utziko diot aurkezten, eta zehozer gehiago komentatzeko daukat esango du, eta bestela, pues, gero jarraituko du. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Ba, gauza hundirik orain uste dut ez dudala esango, hobe gero hitz egiten pelikula eta gero hitz egingo dugu. Fenix 1123, benetan, barkatu, benetan gertatutako, gertakizun batzutan oinarritutako pelikula da. Puri-purian daukagun, bueno, berez 2004an gertatutakoak dira, 2012an estreinatu zen, baina, bueno, Kataluniako gaia puri-purian dagoenez, ba, gaurkotasuna hondikoa izango da. Guk ere, ba, euskaldun bezala eta hizkuntza kontuak eta beste, bueno, gauza gehiago nastutzen dira, ikusiko duzue, ba, ikusiko duzute ere, seguraski beste begi batzuekin ikusiko dugula guk, edo, beraz, bueno, isilduko naiz eta pelikula ikuste honena. Eta beste datu bat emateagatikan pelikula ikusi gainoren, bi zuzendari ek zuzendu zuten pelikula, Joel Joan, igual ezaguna egingo zaizue aktore lanetan ere ibili delako, eta zuzendaritzan batez ere Katalunian, eta Sergi Lara, eta hau zuzendari bezala bakarrik da, biek batera egin duten pelikula bakarra da, gero bakoitzak badauzka bere aldetikan, baina bueno, iruditzen bazaizue ikusiko dugu filmea, eta gero hitz egingo dugu berari buruz. Eskerrik asko eta gozatu. Bueno, ikusi dugu gaurko pelikula, bueno, hemen biltzen gara pelikulaz hitz egiteko, orduan edozein aportazio balin badukazue, eskua jaso, eta noa mikrofono bat gerturatuko izuegu, eta zuen iritzia konpartitu hortarako etorri gehala gaur, ez? Pues, denon artean ikusteko pues, zeiru ditu zeigun, eta, bueno, hasiko gea gu biok pixkat ari eitiraka eta edo zein momentutan zeo zer esan ibalin badezue besoa altxa eta no, komentatuko dugu. Lehen egon gea komentatzen Einaut, ez, pelikula atzo kasualidadez pelikulan parte hartu zon aktoretako batekin egon nintzen, kasualitatez ez nekin, eta sanion gaur retornik nintzela pelikula hau ikustea, zentza, ba nik erroda jortan parte hartu nuen, zan institutuko umeetako bat, gaur egun zinema zuzendaria da, eta komentatzen zin, pelikula, estreinatu zanean 2012an, pasazala pixkat inungo pues, zarata gehiagik gabe Katalunian, nahiko hotz utzi zuela Kataluniako jendartea momentu hortan, edo behintzat Katalan independentistenak, nahiko epel antzean edo gelditu zela, ez dakit zer daukazun epeltasunari buruz esateko edo tira, kontuan hartu behar da, bueno, zuzendariek aurkeztu zutenean eta pelikula esaten zutela, bueno, lehenengo eta behin, sinesgaitza den zerbait, sinesgarri egitea zela beraien erronka. Ez, eta egia da, ba, bueno, kasua surrealista da, berez, baina, bueno, hori, epelkeriaren kontura, beraiek ere esaten dute, bueno, esan zuten edo behintzat aurkezpenean ibili zirenean, ba, bueno, gauza batzuk fikzionatu dituztela, bat ez ere nik pentsatzen dut hor gazneskarekin daukan historiotxo hori dela, baina ez erakusteko, ba, gazte normal badela, baina nera berean gauza asko lehundu egin zituztela, ba, hain justu ere jendeak etzezan sinesgaitzat hartu. Orduan, alde horretatikan hori jakinda, ba, bueno, ba, independentisten aldetik batez ere, edo, ba, epeltzat hartzea uler dezaket. Baina, era berean, niri iruditzen zait, bueno, ba, drama bada azkenean, ez?
eta hori ba drama hori garatuaz agian lor dezakeela justo kontrakoa, baina ez agian independentisten aldetik, baizik eta ba bueno, ba Eriken gurasoak bezala ba politikoki signifikatzen edo ez, politikoki ezer adierazten ez duten pertsonekin ba empatizatzeko balio duela, baina hori katalane galdetu behartzaie eta antza denez ba atzo jakin zuen Sanderrek ba etzan alakorik izan. Orduan ez dakit, nik uste horrena alare behaie galdetzea, zuei ze iruditu zaizue epela panfleto huts bat, hori Espainia aldean nik uste bere garaian entzun zirela horrelako gauzak, ulertzekoa da, ez? Bueno, jarrera batzuk ikusita, baina baten bate ez dakit. Tan bizi izan ditugula halakoak eta bizitzen ari garela, eta asko, bueno, askoz gordinagoa bai, ez dutelako bukatzen modu polito honetan, nolaz baita izatearen, ez? Eta, bueno, nik horri ez dakitegia den edo ez, agertzen den emakume hori bere alabarena, nola baita ematen diola kontrapunto bat, esaten aizue, hemen kristo marroiak enen aurrean egon zaitezkete, eta beraiek ez dute sinisten behar bada da, gizarte katalana momentu horretan ez zuela pentsatzen hauek gai direla alako erantzunak ematen. Bai, hori gainera, hor aipatzen duen, emakume horrek aipatzen duen kasua, bai, osa benetakoa da noski, baina zuk diozun moduan agian, claro, hau gertatu zen 2004ean, emakumeak aipatzen duen kasua lehenagokoa da. Uste, bai, hori da, 20. mendekoa, ja. Euskal Herrian, badakigu, ba, audientzia nazionalak nola jokatzen duen, eta terrorismoaren aterki horrek, bueno, zer nolako portaerak, eta, bueno, zer nolako ekintzak, ez, ba bultzatu eta bideratu izan du dituen. Baina 2004ean, ba agian hori da, Katalunian, eta nik uste pelikulak hori familiarek beraren garapenak edo erakusten duela, ez nola hasiera batean, gurasoek ez dute zer jakin nahi, terrorismo hitz horrek aldentzen ditu, ez dute zer jakin nahi ba, alderdi politikoen aldetik jaso dezaketen babesaz edo elkartasun sareetara jotze horretaz, baina bukaeran alderantziz, batez ere aitangan ikusten da nola, ja, bueno, ja arro ikusten duen semeari gertatu zaiona, semearen jarrera, ez, hor revoluzio bat gertatzen da, eta agian hori da, ez, pelikulak hori bai erakusten duela, ba, bueno, ez dute espero, alako gauzarik gerta ditxekeenik, 14 urteko ume baten, ba, azkenean mezua, bueno, ba, zuek baloratu, baina no simpatikamente jartzeagatik, ba, mehatxua eta beste, eta beste. Orduan, bai, alde horretatikan, nik uste erakusten duela, edo guler daitekela neurri batean, ba, gaur egun gertatzen dena, edo azken urteetan, eman den garapen hori, ez? Ba, adibidez, ba, independentistak ugaritu zaizkiela, ba, edo ugaritu direla pila bat Katalunia, noski beste faktore batzuk ere badaude, ba, estatutaren kontua eta beste, baina horrelako jarrerak hain gordinak ba, batean topatze horrek erakusten duela. Orduan, hori, nik epela, ba... Bueno, komentatzen zuena Jaumek zen, pelikula egin zanean 2012an epel jaso zala. Osea, ez zaten pelikula epela danik, beste ezagun batekin komentatzen kasu honetan hau ere katalana egon ez nire inguruko katalan guzti pelikulari buruz galdetzen gaur hemen ukitzeko pues zeozer gertuagoko azuekin eta esaten zina Markek zan bere iritziz pelikulak oso ondo islatzen duela prozes deituriko guzti horren aurreko egoera, ez? Hemen pelikulan ikusten dian egoera batzuk gertatu ziela eta guzti horrek mugitu zuela independentismoaren igoera, ez? Konturatu zelako bere hitzetan Katalan herria Madridekin konfrontazio bat zeukala identitate konfrontazio bat. Eta pelikulak oso argi uzten duela hori hasierako egoera horren islada nahiko berdaderoa egiten
zuena, zakit, honi buruz zehozer nahi bat zuen, da bestela, igual, beste ari batetik tiraka, zehozer, ez, zinematografikoagoa gatikan edo, komentatzeatean, lehen ere komentatu dugu sartu baino lehen, ez, nahi gehien gustatu zaiten eszena, da fiskala eta Eriken arteko elkarrizketa hori ez, iruditzen zait fiskalaren aktorearen lana, Ana Wagenerren lana oso ona dala eta ez nola gorpuzten duen espainiartasun hori nahi da en pelikulatikan gehien gustatzen zaiten eszena. Bai, gainera nik uste hori tonoa nahiko neurritsua da pelikula guztiarena, ez? Hor bagoaz ikusten, ba Eriken bizitza, familiaren bizitza, baina hori oso bizitza lasaia, hasiera batean ere, bueno, ba etxeatarian 20-30 Guardia Zibil edukitzeak ere ba ez da gauza xamurra izango, baina bueno, ordoa eta azken estena hori ba nire ustez ere oso ondo dago. Botere nagusitasun hori, boterekeri hori, itxitasun hori, ba Espainia sakrosantuaren izenean, ez? Dena justifikatzen duena, ba oso ondo erakusten du eta nik uste baietz. Hor ba horretan ba pisu handia daukala Ana Wagenerren ba paperak, ez? Osea, alde horretatik ere bai. Bueno, igual ari aldatuko dut, baina bai, nek, bueno, edo, nabarmenduko nuke, ba, aktoren lan ona, nik uste hor zuzendarien eskuak ere zerikusia duela, ba, batez ere Joel Joanek, ba, behare aktorea da, antzerkien asko lan indakoa, zuzendari bilitakoa, eta, bueno, ba, eskarmentua ondikoa, eta, bueno, aktoren lanak ere horretara eramaten gaituztela, baina egia da, azken eszena hori oso indartsua dela, pelikulan zehar ez da beste horrelakorik ikusten, oso orduan, bueno, pelikula bukatzeko zera ona da. Bai, eskolako eskineteak edo berbera esaten diote, fiskala esaten diona, hori esaten diote, eta nuztet nahi taiten dula, errepikatu gauz berbera, dik eres espainol, ez? Bai, hor badago, ez, paralelismo hori. Ez fiskala bakarrik. Gainera hori, eskinetoak dira horrelakoak, bueno, hori igual esageratu dute, ez dakigu, baina horrelakoak dira. Egian errepikatzaileak dira, eh? Ba, igual. Egia da horretan, baina biek ere hori botere desoreka hori eta nagusikeri hori islatzen dute osondo. Eta, bueno, indarra. Atzean dagoena da indarra. Azkenean eskinetoen argumentazio bakarra indarra da. Eta fiskalarena ere, ba, bueno, mehatxua eta 8 urteko ba, mehatxu handi hori, ez? Orduan bai, hor jokatzen dute, baina, bueno, epel hartu zuten batzuek, baina nik uste islatzen duela ondo, seguraski hori ze sentimendu nola bizituko zuten, nola hartuko zuten, ba, printzipioz, ba, bueno, katalan arruntek edo ez bereziki politikoki lerratuek. Bai, niri beste detaili bat gustatu zaidana, harreta ditu deana, hasiera batean dakitenean, bueno, zer gertatzen ari den batzuk nola utxunea egiten dio den gizartean esati bat. Eta ja pentsatzen dutenean horrez dagoela zer egin handirik, ez? Bakarrik daudela edo gizartearen beste alde batek beraien alde egiten du edo Eriken alde egiten du eta bueno, ez, des oreka hori, ez, batzuen utzikeria eta aldentzea eta besteen ordea, ba, hori oso bai, eta nik uste hor Anderrek lehen aipatu duenarekin, ez? Agian hori ba prozesaren aurreko egoera horretan pixka bat hori erakusten duela, ez? Ba, oraindik ere terrorista hitza, hitz potoloa da. Gogoratu behar dugu 2004ean gertatu zirela Madrileko atentatuak. Bueno, hori hor Alkaeda bazebilen eta oraindik ere, bueno, zeuen treguarik eman eta ezerrez. Alegia beste testu ingurua ere etzela oso xamurra eta terrorista hitza oso terrorista potoloa zen. Uste dut urte horretan desfilatu zutela Euskal Sukaldariek ere Audientzia Nazionaletik impuesto revoluzionarioa ordaindu zutela eta esan dut hor ja represio latza bazegoen, fiskalak berak esaten du la palabra eta no se puede ni decir. Ez? Oso, orduan oso giro itogarri errepresiboa eta
agian hori beldur hori zuk esaten duzuna, ez? Bere neskaren amak oso ondo irudikatzen duena, ez? Ez erantzun bere telefono deiei, ez hitz egin horrekin eta gero aldiz, ba bueno, elkartasun sare horiek eta agian estena hori, ba ateratzen denean auditorioaren jendaurrean, ez? Ba hor erakusten du, ba bueno, hor ere aldaketa bat gertatzen ari dela edo jendeak erreakzionatzen duela azken finean gehiegikeria baten aurrean. Vale, vale. Bai, noa da, gero ere irakurtzen elkarrizketak zen zuzendariari, bai, zatikan ikusi dituzten elkarrizketa guztiak Joel Joaninak dira, nik uste dut Lara izena aztu intzen. Sergi Lara, noa da, pelikula egin ondoren ez zuela promozioan edo la gehiegi lan egin, zatikan irakurri deten guztia beti zen Joel Joan eta askotan Erik Beltran ez aktorea baizik eta pertsona zuzendariak irakurri dioten atikan Joel Joanek zeukan proiektu pertsonal bat zen historio hau kontatzea Joel Joan zuzendaria izateaz aparte ekintzaile independentista oso sutsua da nik uste dut orain deitzen da Omnium Kultural, baina Omnium deitu aurretikan beste izen bat zeukan elkarteak eta horko sortzaietako bat izan zen oso lotua dagoela independentismoari eta borrokari eta bai islatzen duela bere green hori pelikula hau. Produktora ere berea da, osea, berak jarri zuen dirua, noa da crowdfundinga egin zuten, badaude gero telebistaren eta diru batzuk legea. Baina, bueno, hori azkenen diru laguntzak dira, eta noa eskatzen balin badezu, normalean ematen dizute, orduan. Eta komentatzen zuten, elkarrezketa bitako bat zutan, pelikula ia dokumentalizatua bezala dagoenez. Oso ondo islatzen duelako gertaera bat abestearen ondoren iaia dokumental fikzionatu baten aurrean egon gaitezkera. Lehen komentatzen genuen hori betzela, bakarrikan eskala egunarekin daukan erlazioa dago fikzionatua, Erikek edukizuelako amodio bat uda hortan, baina ez omen da pelikulan kontatzen diguten bezalakoa, ez dakigu nolako izango zen. Noa, gehiago sakondu beharko genuke. Eta gero hori, beste kontu batzuk pixkat lehundu egin dituztela sinesgarriago egiteko. Hemen agian zoritxarrez oituago gaude egunkari kasua ere aipatzen da, ez? Norbaiti okurrutu zitzaion egunkari kolangileak da zundertza terroristak zirela eta egunkaria itxi zuten. Eta hemen ez da gertatzen hori, baina fiskalak jasotzen duen azkeneko dei hori hor daukagu, ez? Noa da hartzen dugu ez, baina nik ez dauka ezer egin beharrikan, nik nire bidea egingo dut eta aurrera jarraituko dut, nik ikusten dutelako hemen delitua nun dagon. Baina esaten dut, bale, ulertu dut, ezin dut aurrera jarraitu, ez? Horrere, nik imaginatzen dut, dei politiko bat izan dela, eta esan dutena, gelditzu zazu, ez? Azkenean oso lotuta dagoelako. Baina oso ondo ikusten da hori da, horren atze. Hor ikusten da oso ondo, hori egunkariaren kasua aipatzen dute, gaina ondo aipatua dago, ez? Hau da, motivazio politikoak dira. Egunkariaren kasuarekin badakigu, ez? Hori hor akusazio horiek ibili zirela bueltaka eta azkenean Guardia Zibilek topatu zutela nahi zuten epailea eta hark jarri zuela martxan, beste epaile batzuk atzera bota zutelako historio guzti hura. Kasu honetan ere, Burgoseko fiskal hori, ikusten dugu, bai, Lloret del Marren hor oso politia iruditzen zaiola, baina ez pentsatzen duen katalanez.
Eta ikusten da hori, horratzen dagoen, hori azkenean muntaia politiko-polizialak dira, motivazio oso argia dituztenak, eta hori oso ondo erakusten du. Eta alare, bueno, egoera berez kafkianoa da, surrealista da, eta zuk aipatu duzu hori kasik dokumental itxura hartzen duela, badago dokumental balendik egina, YouTubeen badago, kasuari buruz, baina antza, pelikularen gidoia egiteko erabili zituzten, bueno, oinarri bezala besteak beste, Eric Bertrand berak pertsonaiak idatzitako bi liburu. Liburu horietako bat ere erabili omen zuten, antza, antzeslan bat egiteko, Katalunian. Eta antzeslan hura komedia omen zan, satira bat omen zan. Joel Joanei, nik ere karrezketa batia irakurrion, ba, beraileko handikan ez zutela ikusten, komedia bezala, tratatzeko gai bezala, baina egia da, badela, galdera ona, agian guk hori, beste sentsibilitate badaukagu, baina zuei egiten zaizue horrelako egoera batetikan komedia bat atera daitekeela, panderetako herri alde horretan gaudela kontuan hartuta. Justo orain hau komentatzen duzula, bukaerako kredituetan azaltzen dira, nik uste dokumental horren zatiak direnak, ikusten da normalean Erik eta bere ama, eta horietako zatietako bat da telebistara joaten direnekoa. Eta kontatzen dutenekoa nola sartu ziren Guardia Zibilak etxean, eta nola boligrafoa jartzen zuten argira ikusteko aber bikaren barruan bomba bat ote zegoen edola. Eta irakurritako beste, YouTubeko elkarrizketa bat zan irratian. Noa, bideo hortan jartzen, esaten zutena zen, herria Erikekin babesa eman ziola, kontatu zunen telebistan eta gertatu zen guztia, umoretik kontatu zuelako lehenengo momentutik, ez? Osea, ia absurdotik, nik usten dut bere benetan Eriken aurre egiteko modua izan zen, eske hau absurdoa da, ez? Eta kontatu behar dugu, eta ikusten dugu esaten duela behin, baina gehiago hasieran, ez? Ba, hau esan in behar dugu, osea, porque ez da, bai, eta orduan nik uste dut, karo, amala urteko ume bat da, pasatzen zaiona guzti hau, eta naturaltasun horrek, eta xalokeri horrek nik uste dut absurdora eramaten du, eta segurazki, en horregatik izango da antzezlana satira absurdotikan joatea. Berez egoera kafkianoa da, familia arrunt bat batean, ba, estatu baten makinaria oso baten kontra, edo ez, aurrean, kontra ez, horren aurrean aurkitzen da, abokatuak ere flipatu egiten du, ez, harrituta ateratzen da Audientzia Nazionaletikan. Eta orduan hori, hain larria ez balitz, ze azken finean da, norbanakoaren eskubide pila bat zapaltzen direla, ja ez geha ari bakarrikan hizkuntza eskubide ez, baizik eta hori, ba, aurretik eramaten du, euskal ozei interes ilunen gatikan, familia oso bat, bulina egiten diote, aitak lana galtzen du, hori ere bai kontuan hartu behar da, gero bukaen aipatzen da nola institutu zaldatu behar izan zuen eta beste, hemen ez da aipatzen, baina dirudinez, ba, bueno, tratamendu psikologikoa eta ere jaso mentzuen Erikek alako egoeran, pentsatzen du normala dela, alako... Baina bestela hori oso kafkianoa da, eta alde horretatikan bai uler daiteke, baina eske bestela hori komediarako ematen du, 14 urteko ume batek mail bat bidaltzen du, ez da besterik. 30 Guardia Zibil, gauean, zure atari aurrean. Oso flipa, bai, harrigarria da, eta alde horretatikan, bueno, tonuan nik uste asmatu dutela ere, bai, edo, agian komedia batekin erresago iritsiko litzate lirateke jende gehiagoren gana. Ez dakit, igual Kataluniatik kanpo, errestago. Ez dakit, nik usten dut, pelikula hau komedia izango balitz, mezua ez litzatekeela dena izango. Usten dut, ez dakit, nik ez azkenen drama ikutu asko dauzka, eta gauza serioak kontatzen dituenean, modu serioan kontatzen ditu. Ez badauzka
umore zantzuak berriro ere bueltatzen naiz fiskala eta Eriken arteko elkarrizketara, banderara erretzen ari dan banderaren argazkiak edukitzea delitu adala, eta esaten den ba Google-etik anetara ditut, zergatik ez duzu Google atxilotzen, ez? Hor umore puntua ere hor badagola, baina beste guztiak ematen dion seriotasuna, nik usten dut benetan pelikula serio eta sakonagoa, eta nik usten dut nahi zuena hori egitea zela, baina bueno, Joel Joan uki beharko genuke hemen hori galdetzeko, eta oraingoz pues ez zaizkigu zuzendariak etorriko agian urrengo urtean. Bai, baina aurten ez. Eta ez dakit beste ariren bati nahi diozuen tira egin zuetako norbaitek edo zuk zeuk. Beti gustatze galdetzea, aber gustatu zaizuen. Galdera sinplea da, tontoa, baina aber zeiru ditu zaizuen. Eta gero hori, hasieran ez balu jarriko hau benetan gertatu bada, nola hartuko zenukete? Bai, agian hori da, bizi garen lekuan erresiago, gutxi, laita eta dena iruzuko zen. Ba, bai, segura eski. Gaur egun zuzenean kartzelara sartu, bueno, zuzenean kartzelara sartuko zutela eta handikan 6 hilabetera atera, baina prozesu guztia kartzelatik egingo zuela. Baina bueno, egoera ere gaur egun ez da, osea, politikariak hor daude preso noa eta Katalunian, eta bueno, hemen ere Altsasukoa hortxe bertan daukagu. Bai. Segura eski. Baina bueno, badaukagu beste iritzi bat, osea que ni ez nago ohituta hitz egiten. Bueno, ohituko zea fiskanaka. Hau zaudut esaten. Ez da, niri impresio handia egin dit hizkuntza nola defenditzen duen. Bere nortasuna 14 urterekin, eta bera katalana da. Bai, eta niri hori ere egia da. Barkatu. Gure aldetik nik nahi nuken hainbeste defenditzea. 14 urte ditu mutikuak, Bai, eta harrigarria da ze irmotasunekin, ze konbikzio sendoak dituen 14 urteko umemoko bat izateko azken batean. Ez? Ba, bere lagunek ikusten dugu nola dabilaren han ondartzan, ba italianak eta alemanak eta burua beste gauza batzuetan. Eta honek irmotasun hori eta alde horretatikan fiskalarekin daukan aurrez aurreko hori harrigarria da, hau da, egoera horretan ez nuken ere burua ikusi nahi, baina fiskal baten aurrean zaude, Audientzia Nazionalean zaude, eta honek momentu batean hori sendotasuna handiarekin. Bai, hori bere burua, bai, ederra izan da benetan. Hori oso deigarria izan, bada, nahi ere deigarria egin zitzaidan, hori, 14 urte ditu, ez da. Gainentzoko guztia badakigu nola jokatzen duten eta punto guztiak harrapatzen dituzte aitzaki bezala gauzak egiteko. Baina mutilak eukiduen bere nortasuna defenditzeko eta hizkuntza, bueno, horrek niri benetan unkitu nago. Bai, eta igual beste puntutxo bat, hori hizkuntzaren kontuarekin filmazpitekoak ere, claro, konturatuko zineten, katalan ez dagoena, ondo itzuli dago, eta oso ondo daude azpitituluak, baina gaztelania hitz egiten dutenean, ba, dana gara elebidun. Hor ez dago ozearik, Hori, bueno, detalle txo bat. Bai, hori, gaztelerazkoa ez egoen itzulita, noa filmazpitera gure gomendioa pasako dugu, eta esango diegu urrengoan, gaztelaniazkoa ere azpititulatu, agian norbaitek ezaki gaztelania, ez? Adibidez, enkampotarren bat, edo euskaldunen ondoren
go bat pues, etxean euskera jaso duena, baina bizidana Idahon adibidez, agian gaztelaniaz ez daki. No, agian. Baina bueno. Beste norbaitek beste zeo zer, edo hasiko naiz ja dauzkaten afuntetxo batzuk ematen etxeko lana dauzkat eta gaur no, abisu asko dauzkat. Abenduan ukiko ditugu bueno, Cineforum saioak, gaurko formatuan izango da abenduak 10ean, aste artea, hemen, 6:30, en Florida Project, en pelikula ikusi ahal izango dugu, estatu batuarra, eta gonbidatu bezala edukiko dugu zinema kritikari bat, Zigor Etxebeste, eta hortaz aparte, abenduan ere beste bi zita gomendatu nahi dizkizuet, bat abenduak batekoa, igandean, San Telmo Museoan asteburu guztian euskararen egunaren inguruan egingo dira ekintzak, baina nik zine proiektzioa hitz egingo dizuet, asteburu guztian gauza pila badaude, baina ez da txuleta ekarri eta ezin dizuet dena esan. Orduan nik nere. Igandean arratsaldeko 5:30 San Telmo Museoan ikusiko dugu erraiak noa dokumentala irrintzi ari buruz eta irrintziak euskal gizartean eta euskal kulturan daukan garrantziaz eta gonbidatzen zaitu eta etortzera, zuzendaria kasu hortan bai egongo dalako gurekin, eta kontatu balko dizkigu gauza asko, irrintzilari batzuk ere edukiko ditugu, orduan sai oso berezia izango da, dokumentala ordu erdi ingurukoa da, 5:30 hasiko gea, orduan nik kalkulatzen dut 5:30 zazpirak arte edo horrela, egongo gela aurkezpena, dokumentala ikusi eta dokumentalaren ondorengo solasaldian. Gero 10:00 hemen Florida Project pelikula eta gero sartuko dizuet beste orain beste publizitate pixka bat. Abenduak 30:00 Kresala Zineklubak botako du euskeraz azpititulatutako beste pelikula bat, kasu honetan The Breadwinner, animaziozko pelikula bat da, Irlandan egina, baina Siriari buruzkoa, baina abenduan zehar kontatuko dizuet gehiago pelikula horri buruz, bestela gauza gehiagi. Buruan edukitzeko, abenduak bat, igandea, 5:30 San Telmon, eta abenduak 10 artea, 6:30 Koldo Mitxelenan. Eskerrik asko eta hurrengo astera arte. Keratu ditugun pelikula guztiak bezala. Ez, aurrekoa batzuk egon zineten, eta nik uste dut gustora ikusi genuela, eta gaurkoa ere Florida Project ere gustora ikusiko dugu. Baita erraiak ere, eta baita aurrerago gehiago balin badaude, aukeratuko ditugun guztiak ere. Behintzat hori espero dugu.